hori baiet, izan da olatu bat, eta olatu bat oraindik irauten duena, eta bai, bazegoen horrelako premia bat, ez kanpaina jakin batena, baizik eta bueno, pues Euskaraldiak esaten duenez, ohitura aldaketa bat eragiteko premia, eta gainera, ez da bakarri garrantzitsuena zelburu daukan, baizik eta nola dihardugun antolatzen Euskaraldia, ez ba, eragile guztiekin, elkarlanea, Euskaraldia da horren ondorio bat baita ere, ez da helburu bat, baina horren ondorio bat, eta uste dut bideak eta bideo horre guztiak eta egiteko modu hori iaia ondorioa bezain garrantzitsua izaten ari dala, ez. Alde hortatik, ba, sekulako pausua izan da, Euskal Mugimenduan entzako, oroar, Euskal Gintzarako, baina eta ere herri honentzako. Niretzako 200+ pertsonek modu kontziente batean joan izena ema eta parte hartu, nik lurraldetasuna oso argi neukan horrek funtzionatuko zuela, igual korrikaren eta gure funtzionamentu horre, bueno, ba igual korrikaren itzala ero gubintze bagenokalako gainean, ez? Gero oso harin pasau zala? Bueno, ba bai, baina pasetako lehenengo egin behar da. Eta nik uste otor poso bat geratu zala. Eta poso bat eta marka bat bebai. Osa, jen, oin, zuk hitz egiten duzu Euskaraldiaz, eta 200+ pertsone badakite zer dan, eta beste askok ere, sartuta daude ja karril horretan.